bada garaia beraz, beste norabide batean egiten hasteko, bai ikuspegi sozial batetik eta baita ikuspegi nazional batetik. Egoerak eskatzen du eta guk uste dugu herritarrek ere eskatzen digutela, ordezkari politikoei egoeraren neurrian egotea eta alde horretatik horizonte berriak zabaltzea gure herriari. Hori da gure asmoa, hori da EH Bilduren asmoa, horrela jakinarazi diot lehendakariari eta guk ere ulertzen dugu hortarako ere erraztasunak eman behar direla. Eta horretan dago, alegin horretan dago EH Bildu eta horregatik eskaintza zehatzekin etorri naiz gaur berriro lehendakaritzara. Eskaintza horiek badira batetik erabakitzeko eskubidearen ibilbide horria adosteko eskaintza, guk agenda demokratikoa, erabakitzeko eskubidearen agenda demokratikoa deitzen diogun hori adosteko eskaintza bat, beste alde batetik murrizketa sozialik gabeko aurrekontuak adosteko eskaintza, eta hirugarrenik legebiltzarraren baitan berriro bake eta normalizazio politikorako lantaldea martxan jartzeko eskaintza zehatza. Eta hori da iraganaldiaren inguruan irakurketa adosteko eskaintza.